panore emaiten dugu gure arteari, gure hizkuntzari. Zer nik artista bezala, lan egiten nuenean frantsesez edo euskaraz, artista berdina dintzen. Bakarrik euskara sortzerakoan, nire lanak balio zola hiru aldiz gutxiago. Hots, ez nintzela arras humanoa euskaraz egiten nintzenean. Hots, simino bat naizela oraindik. Punto, euskaraz hitz egiterakoan, naiz humanoa. Erdi humanoa naiz. Diruz, ekoizpenez, xarez, ekonomiaz kontatzen bali bada. Lugalde beretik lan eginez, eta artista bezala bezala, nik bietan lan egin dut, eta biak lan duetut. Batira, jase asko orterako. Baina lugalde honek eskaintzen duena bere hizkuntzari, aski esanguratsua da. Segunza hizkuntzatan egiten duzun, tximinoa zara edo aktore zara. Hor dago lehenbiziko puska, ez da? Ezin da hitzein prekariedadeaz edo ez dakizer besteaz hitzein gabe, ez? Paisaje, paisaia orokorraz. Eta kultura zari bagara, nik uste azken urtetan gauza batean oso-oso makur erori geha. Adibide bat jarrita, ez da? Gauza bat da kultura, eta beste bada kultura adierazpideak, antzerkia, musika, ez dakizer, ez? Orduan, kultur orokor hortan ikaragarri beruntzgoaz. Leno, euskerak egunerokoan balio zuen. Ez zuen balio hizkera jaso bezala edo hor egin dira aleginak, ez? Euskera batuarekin edo orain alderantziz gertatzen zaigu. Hizkuntza jaso hori badago zean, baina egunerokoan fallo egiten digu. Hor ez digu balio, ez dugulako landu, eta nola landu daiteke hori? Ba ez bada kulturatik, ez bada sinistuta, hori dela definituko gaituena, eta ez bada ahotsa sortzailei eman da, bazaila da, nekez. Eta orduan, arazoa zer da, kultura askotan nola hartzen dan, ez da? Kulturara ekarri nahi dira askotan industriaren paradigmak, ez da? Izan behar ditu mozkinak, eman behar du dirua, errentagarritasuna, hoie danak euskal kulturara ezin dira ekarri. Horrela, ez boa zinora. Gure hizkuntzaren egoerak ez du urtarako ematen. Orduan, hasi behar dugu beste modu batea pentsatzen. Hizkuntza eta kultura behar ditugu, bestela ez dagoelako gizarterik. Gizartea kultura behar du, kultura eta hizkuntza hori behar du. Orduan, nundik noa gabiltza? Eta sortzaileak zentzortan, nik uste dut, sortzaileak ez direla lagundu behar kultura laguntzeko edo esaten dizuen bezala kultura lagundu behar da. Oso paternalista da hori, eta oso uste merkea da. Lagundu behar da, gizartean aurrera egiten laguntzen dutelako, eta sortzaile horiek ematen dutelako mugimendu hori, ez da? Sortzaileak dira, ige-ige esan dezakegu, ez? Ige-ige oso modan dagoen hori, ekerketa eta garapena, eta hor inbertitu egiten da, eta ez da eskatzen mozkinik, ba, epe luzera espero dalako, hori da, industriari aplikatzen zaiona, ez da? Uste, gizarteak ere, behar dula ige-ige, eta ige-ige hori sortzaileek ematen dute, eta ematen dute kultura adierazpideek, kulturaren bidez, eta gauzoien bidez ulertzen dugu, eta eraldatu dezakegu mundua, eta ulertzen ditugu gaiak eta gauza asko, hoien bidez ematen zaio bulta, ez da? Kultura, edo artea gabe, egirik ez da. Politikoki petxatu behar bada, ez da zer nahi den kultura entzat, da, zer nahi den nire egia entzat. Maite bat badut nire egia, hor duan elikatzen dut. Eta ez badut petxatzen zerbait sendoa, doi bat duina ez dagoena orain, egan nahi du, ez dudala maite nire egia, eta nik leku. Ez da problema bat, posibila ez maitatzea bere egia, baina horren ez jantzi. Klau, legea esaten daunen betiko arazoan gaude. Nun eskatu behar dugu legea, espainolei eskatu behar dugu, eta beraz, egualdea zari gara, hemen eskatuko dugu, edo zenbat lege eskatu behar ditugu, azkenian oso bide luzea da hori. Osea, lege bat ondo dago, ez da, baina legea baino lehen egin behar dira mila aldarrikapen eta egin behar dira toki guztietan, eta eman behar da karraka ikaragarria. Legea izango da azkena, segurazki iritsiko dana, baina legeak ez digu konponduko dena, eh?
legea konponduko du puska bat. Eta konponduko du hegoaldean, behar bada, horrari gara. Hemen ez da gizar konponduko du, ofizialtasunik ere ez daukagunean, ez? Funtsezkoa dela, lortzea momentu batean diskriminazio positibo bat. Bea hori gabe ez dela aurrera joango, eta euskal kulturak behar duela babes berezi bat, beste kulturekiko ez dugu nahi beste kulturen kontra, baina behar duela bere lurraldean babes berezi bat. Ezin da erran gauza berdina denik sortzea euskaraz edo sortzea frantzesez edo espainolez. Orduan behar ditu bereziak, behar ditu pentsaera bereziak, ez da gaitena. Merkatua ez da berdina, ahalbideak ez dira berdinak, konkurentzia ez da berdina, ondoan behar dira, hainbat gauza bat leku batzuetan behartu, kuotak ezagintz, simpleki, eta bestaldetik, euskaraz sortzen delako, behar da sortu ahalbide gehiago. Euskaraz sortzen ordan ahalbide gehiago. Naiz eta ez ona izan, berdin da, gehiago. Orduan, sortzeile hainitz aterako dira, eta merkatua asko puztuko da, artifizialki, dudari gabe, baina berrezkoa da. Berrezkoa da, momentu batean, ez baitugu, innai erri bezala.